Dene euskera esan, eh? Euskara garbi hartu ja dena, eh? Ordo dara euskara zitentzen hemen, eh? Gutxi erdea, gu berti euskaraz, itxian euskaraz, anai arroak eta denak, amataita eta denak, hausokuak eta... Ordo, hemen erderaz, zein egin zen ordo erderaz? Erderaz ez genek iguntago euskara. Oi, eta karri bineruen mutikuak eta denak euskaraz ikasten zuten, zer remedio. Bezik ez zuten egiten. Ez que erderaz ere, zek... Zein ezek egin erderaz. Horreti bat, entortzen zian aguardia zibien. Aurrak eta denak erderaz, o euskeraz ikasten zuten. Hemen euskera galdu zen da, ba, gerra denboan jendia joan zen dena kanpoa. Bilbora eta handik etorri zen nian, atzeatu zen asko euskera. Guk den erderaz, ez zigun lagatzen euskeraz. Guk euskeraz itia gara zilek, no? Ba, zian hemen, hable uste espaiol eta askotan ibili berri zaten zen erren hemen. Hemen gorozeileak dintzen ziren. Baina kalietan, leno, Franco denboran zintzen euskara zein, eh? Agur esan, bezuten, hablen kristiano. Gutik euskara euskara gala zilazion, eta gio gure bai urtietan, eh? Den erderaz. Erderaz, bai. Oitxian ez, eh? Guitxetan ez. Oitxian. Guitxetan, keba. Eskolan ez zintzen euskara zein? Erderaz inbiatzen dena? Erderaz, bai. Meixuak erdalduna ziren. Erderaz, bai. Guk euskara dakauna itxean itzein da. Donostian topu hartuta guazela zehara, erran ira, euskaraz kantari, guarri zibilak etorri eta garazi. Eta bat epizkatu hola guarri intzua lago, ia kartzelare, bai, joan ginean. Martutenen, han jatxiaz izigu. Eta gero, ba, utzi itzigo libre. Hendik aurre eziteko noski zuen euskeraz. Gero gaina kategoria galdu egiten zen euskeraz itzitietik. Etzen zen gatik, galazi zutelako bakarrik etzen. Kategoria galdua zen orduan euskeraz itzitietik zunat. Ba, ez zuten, jende benko gaztiak etzun itzinei euskeraz. Bai, baina guk guartian beti euskeraz indau. Beti. Kuadrilean, gue kuadrilean beti euskeazin izan du dugu. Hablen kristiano eta. Jozitan kristiano, komo tu, porque me llamas. Eno nikare. Nik izona pizkat izildu, jentzen bineo nik zeko, eh? Eno nikare. Egi ezateko, eno nikare. Eta euskara beti ezaitzen dugu. San Juanen euskeaz desente inda. San Juanen euskeraz. San Pedro onta baino gehiago hemen. Inda euskeraz. Trintxerpen zauden galegan zeme alabak, baina asko zian. Eta euskaldunak ginen ba bosto, gu ginen ba las tontas de klase. Baina ba ikasien duen erderaz eta segertatu zen ba. Amak bai esaten zuen, joan eta ekarri tipulak eta ekarri hau emlen. Ezi ama, orduan esaten zigun, eskolan erderaz, baino etxian euskeraz, eh? Baino gune arrez zergatik. Joate zine, la tonta de klase. Eta orduan gertatu zen nire amak. Erderaz ikasizun eta guk euskeraz aztu. Oitu ginean denak erderaz izketan, kalian. Ta etxe askotan leno euskeraz itentzana, denak erdaldena daude. Denak erdaldenak. Naiz eta gurasoak euskeraz jakin, zeme alabak ez dakite. Ta oain, oi galtzen balin ba galdua gaude gu, hemen. Euskalduna. Hemen eutzi mertza jo, zehai. Norbe, oan gaztiak erdeaz asko iteute, baina guk beti euskeaz. Guria da. Oan, den nahizu guztia ikasi, baina lehen gu aztutzen dutzi, hori atxapena, ez? Netzako bai. Zer dan euskera netzako gauzik ezberrena?